Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala, haziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Simon Taska Zunbilan duzu. Gosariak, bokatak, platerak, pintxoak, kasuelak, eramateko pizza beroak, nahi duzun hori eska dezakezu Simon Taskan, giro herritarrean. Simon Taska Zunbilan duzu Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara, eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Dei gaitzazu. Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza. Zatoz gu dastatzera.